Euskal Herritik juginen, ba, 10 lagun, humorin gailurra egiteko intentzioekin, eta gertauzanak gertauta gero, ba, 5 buelta ginen ez. Bueno, ba, ni akoratzena zurriak 18 ura, ba, nahiko egun luzia izan zala, ez? Ze bestiak aurreko gabian mendira erten zuen, eta ba, hor zai hon ginen, ez? Zai, aber, noiz komunikauko zian, da etzian komunikatzen, eta, bueno, egun ura pasa, 19 ja gorantza hon ginen, eta han zeitzuen kontura hon ginen, ez? Ze gertau zen, abalantxan lekura iritsi ginen ean, zeitzuen kontura ginen ze pasa zen, eta bueno, handigatzea ja, ba, beste histori bat hasi zen, ez? Harri buelta emateko nola reakzionau eta zer egin, eta hori da. Ba, 2004an jo nintzen, berriz Nepalea, Kumbuko trekina egitea. Eta Kumbuko trekinean dago Pumori. Eta egia da, jo nintzenean, trekina egiten eginean bezala, ba, Pumoriko espedizioan gehatze eginean tokitan lotan eta egite egin dituen etapa igual egiten jo nintzenean. Jo nintzen parejakein Eiderrekin esplikatzen nion eunero zeite genuen, dana akordatzen pixkanaka. Aileu ginen momentu batea, ikusi genuela Pumori. Eta nola esan nion, betu hori da Pumori. Eta konturen hon izan, betu nion ean, beha aldamenean nehar baten hasi zitzatela, ez? Eta hori da, pixkanaka dana bizitzen joan ginen, kampamento batzean joa aileu, eta kampamento batzea aleo ginen ean, zegoen harri bat jarrita danan izenakin. Eta hane hon ginen argazki batzuk gateatzen, nehar zailo ehar bat ingenula, eta ego pixkanaka ba, berriz, beraka ba, emozioz betia, ez? Bai, ba, fetxa hori aleot egun, ba, berpiztu dute oroitzapenak, eta baino ez dira zertan oroitzapen txarrak izenik. A ber, gogorra izan zen azien tie, eta oso bezki pasaren, baina era berien, oroitzapen oso onak eba euskeu, geure hartin oso rekuerdo ona ondo pasau genuen, eta lagun oso ona ginen, eta bueno, ni saiatzen rekuerdo ona egitzen hortike. Nik egin esan humikin, da gaina guztetik ezak doni buruz itzaiti ez dago, etin jungo arazo egitzeko. Da gaina ondo sentitzen ez horri buruz itzaitean, behak egaldetze behin, interesa horzako be, eta bai, ondo, gaina ondo etortzen zat askotan horri buruz itzaitia.